Kaixo, gaur engotxunak, abdominal batzuk eta lumbar batzuk izango hien. Batemat baldin badao, hipopresi buko egituna, abdominal hauek egiteko aukeri ere badauke. Bai? Buruz bera, engoitxeulako. Ariketa bakoitze, hogeita bost, 30 segundu, engo deu eta erritmue bakoitzek ikusiko. Orduen, jungo naiz, ariketak aurra diguzten bezala, jungo naiz esplikatzen, bale? Orduen, hasiko geha nahi zengoa. Jarriko geha koltsonetan, besoak luze, hankak luze eta ingo deuna da belaunekin koltsonetia ikutu. Orduen, ritmue bakoitzek beak ikusiko, bai? Belaunek alternatzen jungo geha, lehengo bat, gero bestia. Orduen, ariketia izangoa hemen, bai? Zuzen dana eta pam, bale? Bakoitzek bere ritmoan. Orduan hasiko geha, venga, Bale, oso ondo, bai? Urrengo ariketie. Posizizue gorputzena berdin, bale? Bakarrik, on bai, hasiko geha hanka batekin. Eskubiko hankiekin hasiko geha eta emango deu aurrea. Osea, bi hankak moguiko, ariketi izangoa. Hemen, aurrea, hemen. Belaunekin, ez du ikutuko lurren, bale? Erritmue, bakoitzek, ikusteuna. Hasiko geha, 3, 2, 1, guazen. Hori da, bale, eta hori, ariketa berdine, baino ezkerreko hankiekin, bai? Orduen. Bezuek luze, bai, hankak. Luze eta ziko geha, 3, 2, 1, ezkerra aurrea. Ezkerratzea, aurrea, hori da. Hiru, bi, bat. Bale, oso ondo. Maon. Albo batea bire jarriko geha, bai? Gorputze, goixen dela, goiko hankie. Aurrea, atzea. Aurrea, atzea. Bale? Erritmue, bakoitzek alduna. Bai? Hasiko geha, 5, 4, 3, 2, 1, guazen. Bale,
Oso ondo. Beste aldea. Berdine. Erritmue. Bakoitzek alduna. Bai? Venga, 5, 4, 3, 2, 1, guazen. Vale. Oso ondo. Bai? Bueno. Oin. Segiko dugu buruz bera. Bale? Baina bezuek, oinartein ditu, luzez tiraute, ezta? Oin, apoia bingo dugu. Orduen. Hemen. Apoiatzea, hankak luze, tariketa izangoa aldakakin, bai, alde batea. Eta bestea, lurre ikutu, o gutxinez gerturau, bale? Alba ez dute ikutu. Ikusten ba ez dute ekilibrixua galte zutela, ba alde zuteneaino, bale? Bueno. Hasiko gea. 5, 4, 3, 2, 1, guazen. Venga, 5 segundu. Vale. Hori da. Ondo ez da? Bueno. Azkeneko abdominala. Hemen aukerie. Bezuek luze o doblaute. Hankak zabaldu eta itxingo jo. 4 denboratan. Orduen. Nahi badezute hola, edo nahi badezute bezuek apoiaute. Zabaldu, zabaldu, itxi, itxi. Bai? Orduen, hasiko gea, 5, 4, 3, 2, 1, guazen. Bost segundu. Vale. Oso ondo. Bueno. Abdominalak listo. Oin lumbarrakin hasiko gea, bai? Jarriko gea. 4 hanketan. Eta egingo deuna da. Bezue eta hankak luze, baino kontrakue, bai? Orduen, hemen mantendu bakarrik. 25, 30 segundu, eta gero aldau ingo dugu, bale? Bueno, hasiko gea 3, 2, 1, guazen. Bost, lau, 3,
bi, bat, lau, beste bezue, hiru, bi, bat, eta hankie, klaro. Bost, lau, hiru, bi, bat, oso ondo, bale? Etzango geha, eta hemen, hankak goxen, bezuek, luze, zabaldu itxi, bai? Bisek batea. Erritmue bakoitzek nahi duna, bale? Hasiko gea, 3, 2, 1, guazen. Hiru, bi, bat, oso ondo. Deskantzo txiki bat, eta oin. Hankak lurrien, bezuek hemen, eta gorputze gora isoko dugu. Bezuekin batea, bale? Orduen, hasiko gara. 3, 2, bat, guazen. Bost, lau, hiru, bi, bat, oso ondo. Bueno, hause da dana. Honen ondoren estirau, ondo, eta aurrengoen gexo.